Aste honetan sustraia saioa udaberriarekin lotuta dagoen artzain jarduera batekin hasiko dugu. Abereen igoera goiko larreetara. Aberei eta gizarte osoari dakarzkion onurei buruz arituko gara. Albisteetan mendibile jauregira hurbilduko gara jatorrizko deiturako ardoaren egunari buruz mintzatzeko. Bestalde, begiratu bat emango diegu Food for Future kongresuari eta sagardotegi denboraldiaren balorazioari. Udaberriari lotutako beste artzain jarduera bat ardimozketa da. Euskal Herrian ardimoztaile elkarte bat sortu da eta 30 kide baino gehiago ditu dagoeneko. Apirilaren 27an, Berastegin egindako ekitaldi batean, Gipuzkoako Foru Aldundiak Berastegiko udalarekin lankidetzan, abeltzaintza estentxiboaren garrantzia azpimarratu zuen mendiko larreen irekiera ofizialaren bidez. Gorosmendi mendian egindako ekitaldi berezionek zenbait erakunde eta herritar elkartu zituen. Gipuzkoako mendialdeko larreak funtsezko elementu ekologikoak eta sozialak dira, eta udaberriarekin batera abeltzaintza estentxiboaren ziklo berria abiarazten dute. 2025 honetan, Gipuzkoako 32 menditan zehar banatutako larreak izango dituzte 500 abeltzainek bere abereentzat, guztira 10.000 hektarea. 34.000 ardi, 3.200 behi, 3.600 behor eta 500 nauntzi goko dira. Kontutan eduki behar da, Gipuzkoan 32 herri mendi edo belarri goi mendi dauzkagula, gutxura bera, 23 udalerritan, eta horrek suposatzen du azalera garrantzitsu bat Gipuzkoan. Kalkulatu behar dugu gutxikora bera 52.000 abere edo igotzen direla mendi horietara, eta guzti horrek, beti esaten duguna, garrantzia handia dauka, ez bakarrik sektore ikuspegitik, abereentzako bazka bat dagoelako edo janaria dagoelako mendi horietan, baizik eta kudeak eta horri esker mendi horiek zaindu egiten direlako, larreak mantentzen direlako, paisai hori mantentzen delako, eta horrek biodibertsitatean eta kulturalki eta egin dezaken ekarpena Gipuzkoa guztiontzako delako, ez sektorerentzako bakarrik. Berastegiko Gazpio baserrira joan eta bisita egin diogu Jose Inazio Ugartemendiari. Apirilaren 27ko ekitaldian parte hartu zuen bere ardi antzu eta behorrekin. Gainerako artaldea uztailean igoko du, esnea emateari uzten diotenean. Jose Inazio eguneko lehen jetzialdia egiten ari da. Egunero 2 aldiz jesten ditu bere 250 ardi emankorrak. Guztira 350 buruko artaldea du. Gu daukagu hartalde bat, 350 laren burukoa, orain momentu honetan ari gea 250 buelto hortan jezten, eta egea 600 litro bi egunetik enbiltzen keu. Kampaina haseran zerbaitek eixio nibili gea, orain ja pixka bajatzen jogoia, eta goi biltzen gea 350.000 litro urten jezten. Jestegelak 36 ardi arditzake, 18 alde bakoitzeko eta 18 jesteko makina ditu. Oso gela erosoa eta zabala denez, artzaina aixe moldatzen da. Jeztoki honek 35 bat urte dauzke, lekuz handie da, ez da gaur egungo jeztoki bezain modernoa, baina oso eroso egiten zainei, porque leheno eskuz jezten gino zen, eta gerrimakurka, eta eskuz jeztetik hone hemen hasi nintzenen jezten, asko aldatu zen nire laneko egora. Gazpion azarotik uztailera jezten dira ardiak. Jose Inaziok esnearen zati bat ekoizleei saltzen zien lehen, baina orain ekoizpen guztia Idiazabal eta Artzai Gazta zigiludun gaztak egitera bideratzen du. Gu azaron erdin hola astegea partokin,
Eta azaron erditiken uztaile arte jezten aitzegea. Eunen bialdiz jezten jau, goizen da iluntzen. Eta orain arte erdie baino gutxixo esnea saltzen gendun zentralari, eta orain hartu dugu erabakie aurten dena gazta ekoizteko, eta aurten momentuz dena gazta ekoizten nahi. Beste baserri batzuetan ez bezala, jetzialdia ez da eguneko lehen zeregina Gazpion. Jose Inazio goizeko 6:30 hasten da lanean, bazka eta pentsua banatzen. Aldi berean, esnea berotzen du gero gatzagia botatzeko. Hori amaitzean, jeztegelara doa goizeko 8 inguruan. Ni hasten naiz goizen 6:20 etortzen naiz, gazta tokatzen zaitenen sartzen naiz aurrena gaztandegia, esnea kubara atea eta dena prestatzen dut, fermentoak eta botata, eta ja tankea eta dena martxan jartzen jot, eta gero jezte jotzen naiz, jezten nahi naizen bitarten esnea berotzen eukitzen dut, eta harta jeztez bukatzeako esnea eukitzen dut bere 30-31 gradutan, eta orduan gatzarie botatzen jot, eta orduan aprobetxatzen dut, gosari mokodo bat iteko eta ardik larrea ateatzeko. Eta behin 40-45 minutoi pasatzen jenen, gazta elaboratzen, hasten ez. Jetzialdia bukatzean, garbitu, ardiak eta kumeak elikatu, esnea bildu eta eskariak prestatu behar ditu. Aurreko jabeak eraikitako egurrezko ukulua oso zabala da. Korridore zabaletan zehar, alpapa banatzen die ardiei eta kumeei. Hemen ari naiz aurre arkumekiko ama batzui alpapa ematen, hauek arkumekin ez ditut kanpo bateatzen, orduan barrun gehatzeia, alfalfa pixkat eman diet, eta arkumea saltze deu, salmenta egiten deu, Larsabi bidez, Larsabi elkarten sartuta nago, eta udazkenen gutxura bera jakiten deu, prezioa subosta egiten dugu, eta jakiten dugu prezioa udazkenen abendu bukaera arte ze prezio eukiko joan, eta uda berrin, urtarriletekin aurrea ze prezio eukiko dugu. Zentimo batzuk gora bera, jakin egite dugu harta zenbaten salduko dugu nazkume. Gaur ekoizpen eguna ezten arren, gaztandegia eta lehortegia erakutsi dizkigu. Jose Inaziok gatzunetik atera ditu aurreko eguneko gaztak. Gazta hauek atzo egindakoa die, atzo egin minuzen 72 gazta, eta orain haine salmueratik ateatzen. Salmueran eukitzen joan kiloko 10 bat ordu gola estipulatu, eta nik eukitzen joan 12-13 ordu, bat eta 200 gaztak, kilo eta 200 gaztako ateatzen zaizkigu, eta gehienak. Eta gazta hauek merkaturatu die, hemendik hilabetea. Oain engoi hemen, 300 oreoan, ventiladorekin, pixka korteza egiteko, eta esne gordina nola dan, 300 gutxinez, egin arte ez digu ezten saltzen. Orduan engoia, madurazioko kamara, 300 bete arte. Jose Inazio 2013tik da artzain profesionala. Betidanik erakarri izan du ogibideak eta bere ametsa bete zuen duela 10 bat urte. Gazpio da gaztandia artegi txiki bat, hemen urten 7.000 kilo gazta egiten ginen uain arte, uain igual zerbait geixo, baina da azkenen gaztandegi familiar txiki bat. Gaur egun, posa ematen dit, umek azitzen jundia, umek zehatzen jundia, semea oier ustiategin jarraitu berdula esateu, fraisoron orain bukatu erdi maila bukatu eta artegi baten nahi da lanen, eta horrek bere posa ematen du, atzetiken jarraibidea ikusten, nik bidea hau dena ezerrezetik hartu, marka sortu, merkatu pixka lortu, eta atzetiken gazte bat jarraituko zea horrek, ilusio handi emateu, azkenen aigia gauzak lortzen, ez da dena hoen digen oso erresa, baina, bagoaz poliki aurrera, lan asko eginaz. Jose Inaziok mendiak abereentzat duen garrantzia eta onurak nabarmendu dizkigu.
Ni mendia hilo nituen lehengo apirilan 27, hilo ginuzen antzuko adreia bat, behor mordoska bat, eta haiek egongo dira 6 bat hilabete mendian oso gustora egoten dira, haiek denak oso jaten dute behan nahi duena, beak edaten dute behan nahi duenen, aske ibiltzen dira, eta azken finen, kalidadea, nik uste produktuaren kalidadea gorena dela, eta hortaz egin berde nukela apustu. Azken finen, handaren bitartean ez deo dependitzen ez pentsu industrialetaz, ez alfalfataz, ez forrajetaz, eta orduan, gutzak ere errentagarritasun bat lortzen dugu. Gainera, garrantzitsua da gizarte osoak aitortu eta balioestea abeltzaintza estentxiboari esker artzainek betetzen duten eginkizuna. Tokiko ekonomia biziberritzen eta paisaia kulturala mantentzen laguntzen du. Mendilarren mantenimentuen uste eta artzantza eta pastoreoa oso importantea dela, ganaderitza guztio orokorren, porque mendin zehatze sutek eta denak ekiditen ditu, azken finen bela sutetako ona den arbusterie eta zea garbitu egiten du, eta mendik orekatu mantentzen ditu, eta gizartentzako uste, mendia juten danen eta mendilarrea hain dotorek ikusten ditunen, da hain paraiso politek, azken finean hartzantzaren eta ganaderitzaren lan bat daula horratzen. Eta hori dena bukatze balen maie, azken finean zikina etorrikoa. Eta nik uste mendi baten ganaderitza ganadu kopuru mantentze balen eta ganadu numeroak eta ondo zehatze balen badia, mendi ona dela. Eta lurra kalitatekoa balen maie, CO2 surgatzen lagundu egiten dula. Artzaintza estentxiboaren jarduerak milaka urte ditu eta gure kultura ondarearen parte da. Aldi berean, garai berrietara egokitu da, etorkizuna eta iragana bateratuz. Gehiegi ustiatu gabe, lurra aprobetxatzen duen jarduera da. Joan den maiatzaren 10ean, Bizkaiko txakolina jatorri deiturak branke jaia egin zuen, jatorrizko deiturako ardoaren eguna. Ekitaldia Leioako mendibile jauregian ospatu zuten, Bizkaiko txakolinaren egoitzan. Jaian estatu osoko 30 jatorri deiturak hartu zuten parte. Aurten jatorri deiturek lurraldeen eta gizartearen kohesio sozialari egiten dioten ekarpena aldarrikatu nahi izan dute. Eguerdian, ohiko ereinotz sorta ipini zuten, antzina uztaren berri emateko baserrietan ipini oizen bezala. Ondoren, gainerako jatorri deiturekin batera topa egin zuten. Gaur hemen Leioan ospatuko dugu jatorri deituran izena, estatu mailan ospatzen den jai bat da, 30 jatorri deitura baino gehiago aldi berean egingo dugu topaketa bat ordu bat aterdietan, eta gainera baita ere egingo duguna da gure branke jaia ospatu. Brankea historikoki hemengo baserrietan jartzen zen laurel ramatxo bat zen, jakiteko jendea jakitun egoteko, zelan usta berria egoan ja kontsumitzeko prest. Aste honetan bestalde, Food for Future Expo Food Kongresuaren edizio berria eginda Beken. Amaia Barredo sailburua izan zen inaugurazioaren burua. Topaketa honetan, elikagaien ekoizpen instalazioetan aplikatutako automatizazioaren, robotikaren eta 4.0 teknologien inguruko berrikuntzak ezagutarazi ziren. Maiatzaren 13an, asteartean, sagardotegi denboraldiaren balorazioa aurkeztu zuten, eta baita dastaketa eskaintzen duten bisita gidatuak ere. Hurrengo astean, gehiago jorratuko dugu informazioa. Joseba eta Mikel musikako Unde auzoko etxe txiki baserrira iritsi dira. Bertan dute zain Carlos.
Jubilatuta dago eta zaletasun gisa baserriko animaliak ditu. Besteak beste, 30 bat ardi lurrak garbi zaintzeko. Mikel eta Joseba Euskal Ardi Moztaileen elkarteko kideak dira eta Euskal Herriko eremu guztietako baserrietan aritzen dira lanean. Josebak eta Mikelek ekipamendu guztia daramate Carlosen laguntzarekin. Hemen eskilateko beharrezkoa da egurrezko tablero bat, eta garrantzitsuena da laua izatie. Laua ez bada, gero bizkarreko mine eta emoten dutzu, eta gero motorra, eta kardana, eta gero montauko tijera, eta orrazi bat eta kutsia bat. Bi Ardi Moztaileek lan egiteko plataforma txikia orekatu dute. Azkartasunean beharrean, mozketa zehaztasunean oinarritzen da. Azkartasuna, eskarmentu handiarekin lortzen da. Gazteak eta ikusten duzenien ikusten du holan, harin doiezen eskiladoriek eta eurek kopia hona dabe. Eta azten die, sartzen eskua eta hori, baina alferrik, esposu mozten. Orduen, inbidabena da, ondo moztu, pensau, enfokatu, eta ondo pase bakoitzak, pase bat ez dela holan, da aurrera eta atzera bai. Orduen oso garrantzitsua da hori eitie. Behin egitura jarrita, Mikelek eta Josebak bota bereziak jantzi eta aiztoa eta orraziak prestatu dituzte. Orraziak aldatu egiten dira ardi arrazaren eta kanpoko temperaturaren arabera. Josebak tresna batzuk erakutsi dizkigu. Hemen neukote nire kaja herramientos bat, eta tresneri kaja, eta hemen eukitzen doaz, kontadoreak, destornilladorak, peine ezberdinak, grasa eta bar, eta gero hemen gaurko oso beharrezkoa da, patukok, mokasinak, hauek fietorskoe diez, beste batzuk larruzkoek, hauek oso garrantzitsua die, eskilaterakoan, zetik apoia behitzen duzu, ez dauki ezuelarik, orduen zuz ondo apoiauta egurren gainean, ez duzu laban eitzen, eta gero arditzen mugitzeko eta sentitzeko erosoago da. Eta gero buru bat, ez? Buru hontan adibidez daukot. Alde batetik orrazi bat eta gero kutsia bat. Kutsia da mugitzen dana, orraziak eitzen dauena da artilia altza eta gero kutsia noski moztu eitzen du. Orduan, erabiltzen dugu orrazi ezberdinak, segun ze ardi klase gabizen eskilatzen edo nolakoa dien bai, hotzak, beruek, luziek, bigarren kortekuek, lehenengo kortekuek. Boten lokarriak lotzeko modua ere bitxia eta berezia da. Naiz eta gezurra dirudi, modu bat hau patukok lotzeko, orduan. Lotu behitxozu normal, ezta? Gero, pasau behitxen duzu hemen sintie bestalera, eta tiratu behitxozu lotzeko, hauek sartzen duzu, eta gero, hau soltaterakoan, txak, solte dau. Tresneria behar bezala lubrifikatuta egoteak lana errazten du. Oso garrantzitsua da olizue botatia, bai makinai eta kardanei eta gero hartaziai. Beste lan estabil ondota. Hartzai batzuek nahiago izaten dute buruko ilea kendu, beste batzuek aldiz ez. Moztaileek beti galdetzen diete mototsak entzea nahi duten. Oso garrantzitsua da, eskila hasi harretik, hartzainoi galdetu mototsak kendu bidean, eta kasu honetan utzi behar du. Orduan, hemen sakratu da. Dena prest dagoenean, mozten hasten dira. Ardiaren artile multzoa osorik biltzen da. Zeelanda berriko teknika honek artilea lozaku bat balitz bezala tolesteko aukera ematen du.
Artile gero pieza baten urteten dau. Eta aprobetxaulik egola. Nahi izan ez gero, buelta emonlik egola. Hobeto gordeteko, losakua bezala. Amen, puntan, eitxo zu, mora pilotxo bat. Eta holan ja daukagu sakura zartzeko. Joseba ingelesa da jatorriz eta artzain eskolan hasi zuen bere formakuntza profesionala moztaile gisa. Hala ere, ogibidea lehendik ezagutzen zuen aitari esker. Ezkertiarra denez, lana egokitu behar izan du. 27 urte arte Inglaterran bizi nintzen, eta juten nintzen izkireten nire aitzagaz, baina orduan nire lana zan artile batzia. Eta ona etorri nintzanean bizitzera, Euskal Herrian guran eban ikasi eskilaten, eta apunta nintzen gomiztegin ikastaro baten, eta holan txik ikasi non, eta ordutik ja egunero, ontaz, ardizen artien beti, ardizen artien guztu nahi ni. Nire aitzentzako bakatza izan zen nebri erakusti ez, eni eskertzenaz. Orduen ona etorri nintzanean gero lagunekin eta bar, eurek asko lagundu hoztien ikasten, gero Eskoziara junda, Alemaniara junda, eta hainbat lekutera junda, bueno, kasi etxuzu. Praktika ezinbestekoa da moztaileentzat. Bakoitzak bere trikimailu txikiak ditu. Oso garrantzitsua da ikastie zelan maneja bardize ez. Orduen hemen atzamarra dauko zartunde bere hauan. Burua giraten dut. Hemendik ez hemen atzien sakatu etxeot. Eta jauzi etzen da. Ez nabil esfortzua handirik eitzen gorun zerruteko ardia. Azkenien ikasteko ardia asko eskilo bier. Mozketa ardiaren sabeletik hasten da, baina teknika aldatu egiten da munduko tokiaren arabera. Azten garenien eskilaten azten gara tripagaz. Hemengo partie, libratu behar da. Berez diez, lau bat fase ez, izan beharko leukez. Normalien munduen zierreta erabiltzen dugu metodoa izaten da Bowen metodoa, sortu zuna zun Zelanda berriko tipo batek sortu zuna, Godfrey Bowen, eta horrek metodo horrek laguntzen dutxu ardize ondo eusten, ardize eroso egoten, artile be pieza baten urteten deu, eta eskiladori bai moztaile be eroso egoten dira. Gero beste hainbat metodo daude bebai, Euskal Herrien bebai, beste metodoak, Galesen, Rumanian, Afrikan eta bar, hainbat metodo dauz, baina munduen zier gaur egun, normalmente erabiltzen dugu hori metodo berdine. Euskal Ardi moztaileen elkartea duela urtebete sortu zen. Josebak bere helburuei buruz hitz egin digu. Elkarte bat sortu dugu, batez be gestionatzeko hori dana, ez? Formazioa moteko alde batetik, gero ikastaruak, epaienak, artilei buruzko ikastaruak, artaziz egiten, makinaz egiten, eta gure helburuak izaten dira hori eskaintzia eta gero artzaintza defendatzia eta Euskal Herria ordezkatzia. Mikelek eta Josebak euren zereginarekin jarraitzen dute. Lan gogorra da, ardiak kontrolatu eta iztoak etengabe garbitu behar dituztelako. Bai, lana gogorra da, eta azkenean dana fizikoa da, hemen makina norbera da. Eta ardia ondo ustea oso garrantzitsua da, horrek asko erazten dutxu hainbeste ez nekatzeko. Mikel, Josebak bultzatuta hasi zen ardimozketan eta bera bezala artzain eskolatik igaro zen. Ni eskilatzen hasi nintzen, nik ardia ditudalako, ia aspalditik.
eta eskilatzailea behar zan, ardiak eskilatzeko. Josebagaz kontaktatu nagoen eta bera etorri zitzaenean eskilatzen, berak esan zeuzanea segaitik zintzera animatzen eskilatzera. Justo aurren gazteburuan gomistegin artzain eskolan ikastaro bat egon zan. Eta horra joateko gonbidapena luzatu zidan eta joan eta teknika ikasten bat, zelan zeintzu diran pausuak eta hori guztia, eta horrekin animatu nintzen makina erostera eta urtean zehar ardigitzi batzuk eskilatzera. Irailean ospatuko da Abadiñon ardi moztaileen Euskal Herriko lehen txapelketa. Eta mozketan tradizio handia duten 7 herrialde daude gonbidatuta. Irailak 27an, aurtengo irailak 27an, eskilatzeko txapelketa gongo, Euskal Herriko lehenengo eskilatzeko txapelketa, eta 7 herrialde desberdin gonbidatuta daude. Euskadin mozketa martxoan hasten da Gipuzkoako artaldeetan. Mendira igotzen direnerako, komeni da ardiek artilezko geruza txiki bat izatea. Gipuzkoan hasten gara eskileten martxoan eta perian, batez asteburuetan, gero eukitzeko eurek artilezko kapatxu bat, gero mendira bilatzen da benien, ez hotzik ez pasateko. Eta gero bigarren mozketa bebai egiten dutxagu azaruan, urrian, azaruan eta abenduan. Eta horrek ja ardizek izaten dira ja ernari egoten dira eta menditik bajatzen dira, kuna gehitzeko, kuadran, horretarako eskiratzen dugu eta gero partorako bebai oso zuzbek arbia izaten da. Carlosen artalde osoa prest dago. Josebak 3 urtean behin antolatzen den ardi moztaileen nazioarteko txapelketari buruz hitz egin digu. Euskal Herriak lehen aldiz parte hartuko du bertan lortutako ofizialtasunari esker. Gure selekzioko kideentzat ohorea da Euskadi ordezkatzea. Azkenengo biak izan ziren Eskozian eta Frantzian, eta hurrengoa izango da Zelanda Berrian 2026an. Eta ara jungo gara Euskal Herriko selekzio batekin, 7 herrialdeen izenien, eta ohorea handia da guretzat munduko beste puntoraino juti eta norberaren nazio edo herria lurraldea ordezkatzea. Eta oso ekitaldi politxe eta handia izaten da, 30 bat herrialde hartzen du parte, eta datorren urtien geu beste bat izango gara. Makinaren eta eskuzko artazien abantailak ere azaldu dizkigu. Hemen ikusten dugulez, 2 modalidade erabiltzen ditugu, ezta? Bata makinaz hemen bezala eta bestie antxineko modu honetan guraizeaz, ez? Artaziz, guraizeak edo deitzu nahi dugunen bezala. Gaur egun hauek erabili eitzen diela eskilateko, eta eskiladore on batek honekaz 150 ardi botatzen ditu egunen batez, 8 orduko lanaldi baten. Honekaz, ordez, 400, 300, 400 bat eingo lukez 8 orduten. Etxe txiki baserriko lana amaitzean, Mikel eta Joseba inguruko beste baserri batzuetara joango dira. Jarduera handiko garaia da elkarteko kide diren 30 bat moztaileentzat.